Pello Patunek, San Felipe, Venezuelatik, ikusi du partida, Irujo txapeldun dio. Eta Koro Barrenetxeak partidaz gozatzen eta horrelako irudiekin ezin hobeto zorionak Euskal Telebistako teknikariei. Eskerrik asko, Koro, esango diegu. Sari banaketan Nagore Bonillak, Fagorreko ordezkaria da Nagore, Nagore Bonillak eta Josune Ariztondok dihardute. Bizkaiko Foru Aldundiko kultura diputatuak. Juan Martínez de Irujo, 2014 urteko lauterdiko txapeldun. Eta buruzburuko txapeldun kantxa osoan. Eta binakako txapeldun Abel Barriolarekin. Aimar Olaizola binakako finalean sartu zen Aretxabaletarekin. Ez zuen irabazterik izan. Buruzburu berriz. Lau oberenen artean sartzerik ere zuen izan, Julen Retegik. Kanporatu baitzuen, nahi duzunean aurrera. Barkatu, Aimar Olaizola dut ondoan. Bai, Aimar, bueno, alako batean behartzuen, porrota iritsi lauterdiko txapaketan. Ba, nik uste hemen beti esatuna, irabaztea beti zaila ez, eta bueno. Aurten nik uste ez duela merezi izan dure, gaurre, ba, Juan ni baino bastante gehiago izan du, eta merezi bentuz irabaztea. Bueno, txispari gabe, konfiantzari gabe, ikusi zaitugu behar bada. Bueno, normalean txapelketa osoan aipatu duzu behin eta berriz etzinela zure honenean, baina...